Bere ikuspegitik gestionatzen du aurrera desaktibatzen. LAB sindikatuko ordezkariak urriko epaiketetako auziperatuekin bildu dira gaur Donostian, euren babesa eskaini eta irtenbideak topatze aldera. Urriaren 14an hasiko dira Madrilen 76 auziperatu biltzen dituen bi epaiketak, herriko tabernen auziarena eta segiko gazteen aurkakoa. Esan bezala, guztira 76 dira bi kasuetan auziperatutakoak. Horien artean ezker abertzaleko hainbat kide. Herriko tabernen auzian akusatutakoentzat 8 eta 12 urte arteko kartzela zigorrak eskatu dituzte, etako kideak izatea edota etari laguntzea leporatuta. Horrez gain, 110 herriko tabernaren aurkako epaiketa ere izango da. Jarduera politikoa kriminalizatzea leporatu diote Espainiako estatuari eta larritzat jo dute egoera. Izugarrizko larritasuna daukala izan duela beti militantzia eta jardura politikoaren persekuzioa eta kriminalizazioa, Euskal Herrian hori ez da berria, azkenen urteetan gertatu da, etengabean gertatu da, asko dira orain ere politika egiteagatik preso daudena, eta asko gara 200 kasik 300 lagun oraingoz epaiketaren zain, politika egiteagatik epaiketaren zain gauden Euskal Herritarrak. Halaber, gaur egungo egoera politikoan halako makroepaiketak egitea are eta larriagotzat jo dute auziperatuek. Are gehiago, halako prozesu judizialekin krisi egoera eta ustelkeria kasuak estali nahi izana leporatzen diote Espainiari. Hemen operazio politiko bat badagoela, nolabait estatuaren indar bat agertzeko, kasu honetan Euskal Herriaren aurrean, ezeroso sentitzen delako Espainiar estatua sortzen ari den eta irekitzen ari den aro berri honen aurrean. LAB sindikatuak ere bat egin du adierazpen horiekin. Ainhoa Atxeidi idazkari nagusiak adierazi du epaiketa horiek pertsona batzuen aurkako erasua baino askoz ere gehiago direla. Ez dala bakarkan pertsona batzuen kontrako epaiketa, baizik eta herri baten kontrako epaiketa dela, Euskal Herriak egin behar duen bidea, eta Euskal Herriak bere bidea egin dezan, Euskal Herriak pakea ekarriko duen bidea egin dezan hartu diren erabakien kontrako epaiketa bat. Euskal Herritarren gehiengoa epaiketa hauen kontra dagoela aldarrikatu dute, eta gizarteari dei egin diote demokrazia eta eskubide zibil eta politikoen alde kalera irteteko. Inork ez du ulertzen Euskal Herrian pertsona batzuk auziperatuak izatea beren jarduera politikoengatik. Eta iruditzen zaigu hori kalera atera behar dela. Iritzi hori kalera ateratzea. Iritzi hori izatea auzipetuek duten defentsarikan eraginkorrena, iritzi hori izatea eta iritzi horren aktibazioa izatea epaiketa honek duen erantzunik eta kontrakotasunik nagusiena.